Aldi berian, eh? Venga. Vale. Bueno, Zumaia Ragdia, ¿está? Baiz. Konta un nundago baserria hemen jendiai. A ver, bueno, dimas egiteta. Baserria do Zumaiko bizkar gainean do, berez zestura itega terrenua, bueno, baserria zestura itea, terrenua batzu Zumaira, baina bize, Zumaitik an kilometro bat ebizega. Vale, Zumaitik kilometro. Alkun zestuako, baserri zestuan dao? Bai. Ta zue zestuarrak sentitzen zate, zeate, o no, boskatzen zue. Komenidaniak. Vale. Vale. Baina larre batzuk bai Zumaian. Ba, eterno behinak Zumaikoak. Vale. Belarra Zumaikoa, daño txia, zestuakoa. Ados. Bueno, eta kontau, zenbat behidazkazu ebertan? Ba, geste momentu handazkau, eunda hoi bakatu, 45 buru. Bai. Eta, gio, bihaia txaltxikileak eta bihileak eta bar, batanea 85, 90 buelta hortan. Eta gero aragitako beste 15 bat, 14 badaude baitare. Eta hoi etxek, jo hoien esniekin ba jogurra eta gazta freskua eta danetik esnia, eta gero beste partia kaikun sozi joge eta kaikura matatu. Kaikurare bai eramate zu esnia. Vale. Bertan, esan dezu edo, azkazuela esnetako amak, ze arrazeko dituk esnetakoak? Gehiena frisoia da gau. Frisoia, bale. Txuri beltza, eta gio flebikak eta gio suizak. Suizak ebai. Bai, bron suiz o bai, vale. Suizak horraza bat dakau. Vale. Gris antzea dituken horiek. Oh, itxe bai, vale. Gris marroi bai, hori da. Vale. Eta, esan dezu eragitakoak ebai, eragitakoak bai. Zeitu baina, ze arrazeko dituk horiek? Limosinak zeuek, gehien bat. Bai. Gio Asturian anbatola baita tartea, baina... Gehien bat limusina. Limusina, eta sementala hor zea azitza botatzeuna, zer dek, limusinare bai? Arten Pireneika arrazako akarri dio. Guain arte limusina. Aldatu nalde zuen hor duan. Bai, arten bai, probatzo pixkat, kutsuko jose resulta ematen baino. Bai. Bueno. Eta, hau edenak, gauza hona da, zuek zuen belarrak skudatzeitu zuela, zuen hartua egin, kontatu pixkat, nola moldatzen zuen. Bai, gure beia jateuen jateko dana pentsuak enduta atxekua da, bai belarra bai hartua gudana etxian ite deu. Eta gero rasillo kompletatzeko, ba, pentsu horostu de, baina beste dena guk etxeko jateko egin prozitzen dut. Bikain. Eta, hoi adibidez, bolak zeitituzu. Bolak, silo txikitan bezala bitzituzu, ez da? Ba, eziak, lehorra, danetik itezu, onoletezu? Ba, mikrosilo deitzean, bai. Zazpiren, sortziren kiloko bolako zelaitan ikustean bola, bai. Plastiko beltzo egin. Gaur egun arroxak eta txurik eta beltza zeko loetako askazu ezu, Gu, beltza, txurila eta bastan berdien, bai. Eta zeo zergatik jartu ezu kolore bat, edo... Txurila eta beltza artean diferentzi pixka badao, egitea zen. Bai? Azkenian beltzak euskilei tiraure gehiago itzeio. Vale. Da txurila bota kontrakoa. Vale. Una. Koloria, belarrai koloria zatzio. Aldatzi tiraio, eh? Ez dela, belarrai igual txotatza. Bai, ez da. Bai. Baina ez aldezu igual ez dakit aurrenen guai beltzak garrizio, bigarren guai gio jakitea. Bai, hori da, bai, hori da, bai, hortako bitzega, bai, koloria hortako. Lehen dana batekin ibiltze ginen, da, gio askotan, jo, zein korte zein da, baina, ba, igual, korte bat kolore txurila, bestia beltza, o bi kolore, bai, maztuta. Txurila beltzakin. Ez que mugarreta ijarratxe, zio, temen zea ziklista honuan, dar GF1 eta hori jote, eta etxekin, zuen genteatu, bestiak emakatuteie, bai, hori da. Horekin leku esate ez. Oso hau nola nahi moztia. Bale, oso ondo. Hori beste zagarra ire berdinen jok. Bai, bitak. Bai, bitak ingoizki jau. Eta hemen inberdekena laukitxotan. Eta laukitxotan iteko, bai inberdekenaek. Aurrena tiretan moztu hola, gutxi gora bera. Bale. Gira hauek, erditik anin. Eta, takeo laukitxotan. Bale. Hau ondo altziok. Hori ziok ezin jo be. Ezin jo be, hori jau bota honea. Hori jau listo ezek hauta. Vale, gio dena dakak nian prez, gio botako zo. Ez nia jairekin du, infusionatuta dakau, eta gio botako jo gonea, bai, intxaurra eta azukria, intxaur saltza martxan jartzeko. Hemen de haue peltzen dakat, eta inditutena da, hemen txekarri, gelatinak ingeon aztuko du gainuntzeko guztia, baina urtu inberdia berotan. Zatikan, gelatina hotzea gotatzen baek, este diluitzen da, hemen jarriko jau berotan, eta gio dena elkartuko jau. Bueno, eta siluaz gain, hartuare bai zu egitezu ez, da? Bai, gio gaur egun hartuak initekena asko dek, leheno, ba, hartzeuan hartua eta granu gatea eta txekizek gaur egun guztik txikintzen zuen, no? Makina bat egiten txikitzeik hori. Esplikatu gogu. Kosetxagara bat etortzek. Bai. Eta horrek hartua landare osua, goiti beraino, holako 2 cm musetetan atatzek, dana buskatuta. Dana buskatuta. Bai. Eta hori jantziratu eta... Ja, konserbazioa hori jabete bat edo amagoztegun, o... Segun. Artua nola daun, ba, ja jateko moduan.
Eta ensilatzeko garaian hori. Hoiz ensilatzeko, mikrosilotan ebai, o trintxera, o nola ditzen? Gu trintxera eketzak hau, giteko asmoa di guain. Mugarritak mikrosilo gitexik, bai, eh? Bai, aurten indik. Dejarraitito izu ezuei, bai, eh? Horri, biltzen hau behira. Aurten indik, arek bai, aurren nolaldez, guk lehen urten ingenian hori. Vale. Oain arte... Osea, kopiate indik mugarrietak. Bueno, horri, bai. Biltzen zate, hemen, etorri guan bestia. Eta, bai, biltzen zate, bueno, bata bestieta zikasten azkenian, ez da? Bai. Eta ahi esan komodo, baina garazti jatetzek eta bai, no? Trintxera iteko idea bai, dizek aburren urtean. Bai, bai, eh? Bai. Patrika ere behitu inbiar dela, alegia. Hombra. Bai, trintxera azken inbertsio bat, baina, bueno, aurra behiraz egitzeko, ba, uste ju soluzio hori dala eta... Ondo. Bai. Egia esan gaur egun, animalekin da, bueno, kanaguakin ibiltzezatenak, behiakin gehien bat, ia dana juntzate bai, era horta egitea hartua, ez da? Jo, ba, egia esan, Gipuzkoa, bueno, gure zonan kostaldian hartua estek izan sekula, hor pixka barru aldeo, ba, bai, horren dain aldea, edo astea zu, zizurkilo, zona hortan asfaltik itean gauza bat egartua, kostaldea estek izan sekula, eta ondala hiru urte, ondala lau urte hemen gure hauzuan bat egin zian, pixka dintzian probatzeko, handik urte bete handik emonian saltua, eta aurten... Eta ikusten dezue... Irutare egiten aztetikan, aurten, oi tamar berroi etare egitea. Azen dituzue? Bai, dan un artian, iru lau artian, bai. Ona, ona. Eta kontuatu zatea, zeinien horrek etekin jona diteula, animali guztua jateuta esne arrateatzea. Animali jantzako oso nahi, beharrezko gauza bat. Azkenean nola janari energetikoa dan, eta animali jagori berdu energia, oso ona. Zan berra da, aurten oso urte txarra jundal hartu bantzako. Ba, bero gutxi, ose. Eurila asko, eta gu suertez hartu oso nahazo ditu, baina goizu bilegin alako, baina jende asko gorteen frakaso handiak. Bai, eh? Bai, urte kaskarra junda, eta, bueno, zeingoa, ba. Bueno, urtean, ba, izate. Izate ya, ta. Bai, azken nian, zuen lanak olako gauzaz eskak, ez da? Be urtero hori ez da la matematika bezala. Ez, azken nian, euraldia mehko izegagu, eta olako loteiak, izate jagu. Baina, bueno. Bueno, garbi da hona da, behaien elikadura... Behaien animalin elikadura behaiek kudatzen dutela, eta hori azkenian ba, filosofiare baek, ez da? Bertatkoa eta ez kanpotik ekarri berra, eta... Nik uste dit kilometro zero hori dala, ez? Etxeko jatekua, etxeko esnia, geuke elaboratu, aldan eurrian... bueno, kilometro zero nik uste dut hori dala, ez? Eta bai, zaiatzea ditu, aldan gehien etxean dit, eh?